Delirium Tremens talde mutrikuar jaio berriak ere Ingalaterrako punkura hartu zuen oinarri bere lehen diskoa sortzeko. Influentzia pistolzenena beti esan digu eta ni beti hon hartu ez, bai, egiputia da. Alde batetik pila usten zatelako, niretzat diskaso gara, nebermin, eurok aparte lagata. Eta bestalde batetik, bale, nik gitarria joten talde baten eta kantak etzen, baina nik ez nahi zen gitarria joten, nahi zen lau akorde ipintzen eta horrekin kanta bat ateratzen. Eta pixka distorsioa sartzen eta hori basonatzen zen pixka pistolero, ez? Ni pixka horrela ematen nuen ere. Bai taldiak ere Kansas, bai Deparperu, bai guz asko pila usten zakun, baina zakan maiaik kolako guzakitzeko joten. Hitz oso pertsonalez osatutako kantak zeuzkaten, zenbait gainera itsas bizitzaz blaituak. Ni uste nahiko errekoia naizela, nahiko baino guzok, igual. Eta orduan arteza kontatzen nire gauzak eta nire gauzak herri baten ingurutik ez du bertatzen. Nire momentu beste enfoke bat eman da, bai, da edo zelekutako gauza bat, ez? Itxasoko ere, bai. Ez nire boga nik uste kantari entzun dugu tipo batek itxasoan ibilidenak eta entenditzeu benetan ulertzeu zen idan ezaten itxaso bat serio ikusten eta kasala zalean, ez? Entenditzeu dago ezat, oso normala. Bestik ez hor. Ustea lihorreko tipo bat da maz poetiko que la hostia. Baina itxasuan ez da hain poetiko da hori zen, hori zen akaso betaren eta puntu. Kasala zalean, oaize erpegian, beiratzona, itxasoan galduta, egun bat eta beste bat, itxasoa eta zerua ikusten. Itxasoa eta zerua ikusten. Kasala zalean, oaize erpegian, beiratzona, itxasoan galduta. Horrek oso Xabier Leteren ni naizen gitarrarako partitura. Bai, ez da gitarrako, da ukelelerako. Ai, ukelelerako da. Gero horman dago teklatua da duen instrumentu batentzat da edo zerrentzat da hori? Ez, da berdina bakarrik konpasak eramateko sistema bat. Eta horre letra bat ikusi dut? Bai, hain dela gitxe konzertu bat eukin ginen eta kantatu behar nuen eta letra ikasteko. Lanain bitxartean, letra ikasteko. Lan egiten duzun bitartean, hemen makinaren parean ipini letra hundituta eta parean izateko bentsat. Kontzertu hori esan zen mutriko rock kolektiboa dena, horrek antolatzen dugu beti abendu roka. Nahiko kolektibo aktiboa dena gainera. Bai. Eta mutriko herri moduan ere nahiko mugimendu edo badagoena. Bai, aste baten beti herreko jendeiak edo taldeko jendian nazteuta danak batea bertzioak eta olako usaketzen. Pizkak atxondo asuntuen. Baina aitzaki ematen du, musikaren inguruan jendea batzeko. Bai.
Eta zuk zer egin behar zenuen, abestu, gitarra jo? Abestu eta gitarra jo, azbeneko partez, apuntatu nintzen aurten, eta beste pare balagunekin, Bersioak zeinenak, zeuenak, Delirium Tremensenak, ala beste batzen? Joven duen Delirium Tremensenak, eta Zespizol zere bai, eta Doktor Dese, osak bentzeu, pixkat. Aizu, Andoni, orain jendeak eskatzen dizu jotzeko eta besteko, ze Oñatin, Boga Tabernaren 20. urteurren horretan ere ikusi zintugun, Lekeitioko bandarekin ere jo eta abestu zenuen, duela ez asko. Horrela, noizean behin eskatzen dizute agertzea, edo zeuk agertzea gustoko duzu? Noizean behin eskatzen di agertzea, eta bai gustoko, gustatzen noizean behin hartu gitarria eta altza olea, eta benga dalek alor. Udaberri eta udaldien beti gixo joten da, gero neuan bizka gixo eta bitzete igual, baina, beti bitzete gitarria edukelelegi esku artian pixka bai. Mutrikuko rock kolektiboari, kamisetarik eta egin izan diozu? Bai, azkeneko bain urte batzuk entzegoen, Bai, berritu egin behar da orduan. Bai, venga, mutilak anima. Delirium Tremens oso talde efimero izan zen, oso hasi eta berehala amaitu. Gustatzen da ilusio etxen dugu, handio jendia akordatzea eta jende berrizak ezagutzea, kantak eta disko bat edo beste, esapolitza da. Eta bertsioak egiten dira, oraindik ere, Laurobak egin zuen dela gutxi bertsio bat, Erasok bere garaian egin zuen bertsio bat, aspaldiago, Neugorriak beste bat. Zuek taldea utzi zenutenean, ez zenuen pentsatu beste taldekide batzuekin edo aurrera jarraitzea? Ze hori ere ikusten dugu. Taldeek aurrera jarraitzen dute, naiz eta taldeko ia inorrez den geratzen, igual bat geratzen da bakarrik. Nari zeko lezago, ez da, atzea behi dago eta beti jende berri ikusten ez, guk taldia ginen betiko jendia. Niri esat sartzen buruan bat jun, beste bat sartu, bestia jun, beste bat sartu, eta azkenian ni bakarrik. Lehen jendia batuago edo ez da izela zauan. Aparte de que geixo kostatzen zen danak, geixo kostatzen zen lokal bat aurkitzea, geixo kostatzen zen gitarra bat ampli bat erostia, geixo kostatzen zen jendia bat zia talde bat itzeko. Eta behin hori etxen zunean, keston harremana etxen zuen taldekuekin eta guziekin, eta lotura indar bat zegoen hor. Gaur egun erraza da lokala lortzia, bauro lokala udarizik ipintzeu, eta bakarrik instrumentuak lortzea? Instrumentuak lortzea, olentzei eskatzen diozu eta kriston amplixak hartzen duzu. Eta bani urte batzuk nintzen itxasuan, gitarri erosteko, eta olako guzak. Abai, Horri nintzen 3 urte. Musika sasoia deitzen badiozu gure 6 urte horri, lehenengo urteetan engendun de todo. Deskargak portuan, kamarero bezala tabernatan, jaixetan eta hola, eta zer, diru pizka lortzeko. Gero azkeneko pare bat urtean ja musikatik diru pizka atatzen ginen. Zure marka bat ahotsa izan da, ahots berezi hori. Musika taldeetan ahotsari behar besteko garrantzien baten zaio, ala gehiago ensaiatzen da eta praktikatzen da instrumentuekin eta ahotsa da iaia azkena? Hombre, ahotsa da, ez da instrumento bat azken finean ere, baina ez da instrumento tekniko bat eskuekin jo behar dezuna edo naturalki gertatzen da modu batea. Hombre, kontuzeki behar dezu, ondo kantau, simetria pizkateko izia letrak, indarra eman behar danean, indar guzio behar danean, eman sentimento pizkat, ez da erraza ere kantatzea. Kantau edo zeinek aldo egin, gitarra jo bezala. Baina hori batzuk lagatzen dube marka, batzuk hartzako eta zelako deputan kantatzen du tiponek eta zelako gozadak, ez? Eta beste batzuk,
muy de plástico, ez da izu esan. Aizu, Andoni, nire moduan jende asko etortzen zaizu edo izan baina etortzen zaizu jendea herrian edo gazteren bat edo lehenko kontuak azaltzera, urteak pasatu ala eta oraindik... Tartian agertzen olako kurioso bat galdera batzuk etxen bai. Eta zelan sentitzen zara? Bai, gustuko dut, ez da bitz, esperientzia poli bat izan zen. Laino ionak ikusten Goiztean goizto zeruan Laioak guztirik daude Hortzak entzen jaiki naiz Berririk ez dakarreko honek Kaskagabe hartuko lehen Kafesne bat lasai Oraindik erdelatan naiz Norbaitek baote du esan Gaur zerbait gertatuko dan Gure bizi modua postutzeko Edo agian aldatzeko Eguzkiak alde batetik irten Eta bestetik sartzen da Baina bien bitartean inork ez dakiz zertan dan Berriz etorriko dela Kortaturen garaiak pixkat pasatu ziren, eta hor beste proiektu batzutan eta ere ibili zinen zu, ez? Hor, bai, Delirium Tremens eta, ez? Hor, garai horiek dira, neguren aurretik, esango nuke, ez? Bai. Hori nola horretzen duzu ikusi eta ikasi, eta hor gitarra ze horiek, ze horiek hor indar handiko gitarra horiek eta horiek zure... selloa daukate, oiek. Bueno, gitarra hori da Andoni azterratzena, gitarra tanteran, nahi sartzen nuen, akorda, eta bateria txufurena, pum. Eta, bueno, orain dela, aurten izan da oso gauza polita egin dugu, Andonik egin du Andonik, Lekeitioko banda municipalarekin, egin ditu kanta horiek, baina tromboiakin etorla bai, ara ezea konponketa bandarako egin du, bandarako egin du Xabier Zabala Pirritz eta Porrotxekin Xabier Zabala, eta Ituarte, Ituarte baita ere, irekin ibilizena zean, ez? Bere anaiak, eta oso gauza edarra izan zen. Flashback. Bai. Eta gero, kontzertu egin da gero, jonginen Zulora. Bai. Taberna mitikora. Eta egon zineten. Bai, seko moskortu arte. Bueno, goizean. Garai hartan bezala. Bai. Karo, dena ez. Delirium Tremens. Revival egin behar da denarena. Kontzertuarena, gero ondorengo mozkorroarena. Da. Eta jonginen horrezea. Revival gaua izan zen, bai. Zulotik nobari bat, aterako du zuretzat Eta mesedez ez esan esatzekin naizela Neuzka Zulotik nobari bat, dena zuretzat Eta mesedez ez esan esatzekin naizela Ez neuzka